Errealitateak fikzioa gainditu du beste behin ere, ene bada, besterik ez genuen falta, Bolivian eskuina estatu kolpea jotzen ahalegindu da, aurrean izan dituzte baina hiritarrak Boliviak bat, eskuin muturrak huts. Movilizado ha hecho posible que hoy hagamos retroceder esta intentona golpista. ¡Gracias, pueblo boliviano! Nadie nos puede quitar la democracia que hemos ganado en las urnas y en las calles con sangre del pueblo boliviano, hermanos. Morir antes que esclavos vivir. Gabon deizuela guztioi Boliviara goaz, noski baietz, azken orduotan ikusitako irudi argazki iruzkin tira. Ikaragarria izan da, eta azonolako adorea presidenteak berak izan duena, eta presidentea babestera kalera atera diren hiritarrak. Izan ere, ate joka zuten estatu kolpea, oligarkien eta eskuin muturraren botere nahiaren eta garai ilunen hasiera. Besteak beste, Evo Morales bera espetxera sartzeko asmotan baitziren. Azken egunotan aipatu dizuegu, eskuin muturrak komunikazio politikoa nola darabilen, influencerrak, laikak, botoak, tira, ez dutenean lortzen aspiratzea gobernu berriak, aldaketa gobernuak, ezkerreko gobernuak atzean utzi nahi dituztenean, ikusten da, ez badute lortzen sare sozialen gezurkeriatik, estatu kolpetik ere prest badirela alakoak egiteko. Bolivian gertatu da, baina argi hau edozein tokitan gerta daiteken fenomenoa delako, beraz, hiritarrok ere argi egon beharko genuke, hau etxean bertan gerta daitekelako, eta ez da ez Urkulluk estatu kolpea emateko asmoa duelako. Tira, umore azido alde batera. Ahazen olako, azken ordu hauek bizi izan direnak eta Boliviakoa gertutik jarraitzekoa da zalantzari gabe. ¡Lucha nuestra solo, carajo! ¡Lucha nuestra solo!
hecho posible que hoy hagamos retroceder esta intentona golpista. ¡Gracias, pueblo boliviano! Nadie nos puede quitar la democracia que hemos ganado en las urnas y en las calles con sangre del pueblo boliviano, hermanos. Morir antes que esclavos vivir. Eta atal politikoan analisiari tarte egingo diogu noski baietz, Maialen Ferreirari Gabon esango diogu, Gabon Maialen behin esan da, Gabon Maialen, zure baimenarekin Ajuria Eneara atzera egingo dugu berriz ere, gogoan duzu, Mirentxu, oso goko dugu, udako ukitu honetan, goazen Pradales, zer da berrikuntza, ze nobedade dakartzu gobernu berri honetan? La nueva Euskadi, con ambición, con ilusión, con ganas, sobre todo. Eta gehitzen zion gainera aurpegira begira, begietara begira, abestiak dioen bezalaxe. Gobernu berria bai, baina berrikuntza askokoa izango ote da, Maialen Ferreira. Ez dakit, guk zalantza batzuk badauzkagu. Oso zaila da gobernu bat berritzea, ez? Azkenean talde gobernuko kide berberekin, ez? Aurpegi zaharrak ikusten ditugu, ez? Oraindik, alde batetik badago Zupiria, gero Hurtado, Deritz Itxaso ezagutzen dugu ere, baina berri batzuk daude, ez? Hor egongo da nik uste dut Eskosia, ez? Zer neurri berri sartzen dituzten gobernu honetan. Galdera garrantzitsuak mahai gainean jartzen ari zara, Maialen, baina ez diguzu lanik kendu, mesedez. Bide horretan, segurtasunaren agia da unotan Anoetako emakume zaurituaren kasuak oraindik ere gehiago piztu duela, baina Bingen Zupiriak ez du nolaneko ardura hartu, ez lanik faltako udaran zehar ertzaintzaren ardura hartuta, baina deigarri gintzaigu horrekin batera Erkoreka, honezkero ezakit, jubilatzeko askotzaio faltako, 64 urterekin, beste batzuia kaso gehiago faltatzea tira, baina 48 ordutan honezkero badu postu berri bat, gainera Justizia Departamentuko goi postu bat badu jatorrian, baina beste toki bat bilatu diote edo bilatu du, ez dakigu hobeto nola azaldu. Maialen? Bai, gaur jakin izan dugu, ez, eldiario.esen nire lankideak Ikerri Ojak publikatu du, ez, eta egia da, asesor moduan jarri dutela diputazioan, eta egian 4.000 euro kobratuko ditu, ez, naiz eta bera funtzionarioa izan, eta bere postura buelta dezakeela, ez, baina badakigu horrelako gauzak egiten dituztela, bai EAJ eta baita beste alderdi batzuk ere, baina gehien bat, ez, EAJan ikusi izan dugu, ez, eta kasetarion lana hor dago, jarraitzea gertuki ze motatako kontratazioak egiten dituzten. Gainera diru publikoak egin izaten baldin bada. Esan da 4.000 euroko hilabeteroko mozkina, esango du baten batek, bai, baina hori zera, brutua netoa berdintzaigu. 4.000 euroren netoarekin ere oso ondo bizi daitekelako hemen bat, eta guk pozarren hartuko genuken albistea litzateke ikusentzunezkoen eta kazetaritza munduko langilok ere, ez dakit, horren erdia konformatzen gara, ezta, Maialen, lehen pausu gisa, argi gera dadila. Bide horretan, pinportak sailburuen artean, esan dugu, akaso politika berri askorik ere, deigarri izan da benetan, osasun sailburu berria alarde tradizionaleko fundazio kideare izatea, ene bada, argazketan ere ikusi dugu, egunotan, laster, Irungoa egingo da, irailean Hondarribiakoa, jakin badakigu, kontu honetan, bai Eusko Alderdi Jeltzale eta bai Alderdi Sozialista, akaso erosoegi ikusi ditugula azken urte luze guztiotan, hamarkada bat baina gehiago, emakumen parte hartzea oztopatzen duen, jazartzen duen, mugimendu oso bati, boto emaileak direnez, akaso ez da erosoa, halakoetan emakumen eskubiak bermatzea alkate, diputatu nagusi, lehendakari sailburu izan da ere?
Bai, ez, badakigu alarde tradizionalen aldeko bai Iruneko eta bai Hondarribiko kargu asko, ez? Botere edo kargu garrantzitsuetan daudela, ez? Eta tamalez, azkenean Jaurlaritzako sailburu batek alarde tradizional hau defendatzea, oso gaizki uzten dago bai berdintasuna eren aldetik eta baita gizarte berdintzaile baten aldetik, ez? Badakigu Emakundek oinjala urte pare batzuk defendatzen duela alarde mixto bat edo alarde berdintzaile bat, baina orain jakin ja, ez? Sailburu gobernu horretan sailburu bat bakarra izan ala ez, berdin da bat tradizional horretan edo basertzaile horretan defendatzen baldin badau eta parte hartzen baldin badau, ez dakit zen motatako itxura edo zen motatako gobernua gustatzen duten. Ikusteke beraz, Emakunde honezkero lehendakaritzara atzera bueltan eraman du Pradalesek, beraz, lehendakaria gizonezko bat da Emakunderen nagusia, bera izango da beraz, Emakundek agindutakoa betearazteko ardura izango duena, beraz, Bingen Zupiria eta Pradalesen artean dira ez naiz, hemen gehiago lokarrituko, baina gai garrantzitsuak eta udararen hasiera eta bukaeran gainera izango ditugunak. Ez ditzagun ahaztu. Bide horretan, udalerri dagokienean, Eudelek, Araba Bizkaia eta Gipuzkoako udalerrien elkargo horrek, hainbeste gorabehera politiko izaten dituenak, badakizu eta, kriston festa, sigla festa izaten dela, naiz eta alkateak izan bertan, udarari begira, ados jarri dira zerbaitetan, Maialen, erasoi aurre hartu, emakumeon parte hartzea bermatu, bada argizpirik kontu honetan? Hori da gaur landu dutena, ez? Azkenean bilera bat eduki izan dute, baina badakigu instituzio desberdinetan batzutan oso zaila dela ados jartzea, ez? Eta hemen garrantzitsuena da protokolo bat sortzea, eta protokolo hori zemotatako jaietara edo jai ezberdinetara adaptatzea, ez? Herri bakoitzak bere realitatea dauka, hirien kasutan beste realitate desberdina dago, baina garrantzitsuena da, nik uste dut ez hemen biktima ez rebiktimizatzea, eta horrelako erasoak ekiditzea edo behintzat ekiditzen saiatzea, ez? Naiz eta erasotzailea ezaguna edo ez ezaguna izan. Halako protokoloak sartzeko beharra egon badagoela eta ondorio edo agerian geratzen zegoen kontua dela, emakumeok ez dugula, berdin parte hartzen gizartean, izan festetan, udaran, oporretan, lanean soldatari dagokionean edo soldataz kanpo geratzen diren lan guzti horietan. Eta zer esanik ez, albiste honekin segituko dugu, turismoa, etxebizitza, udak, dena dauka. Girotu dezagun zertxo bait, Bizkaia aldetik ari zaigu hizketan Maialen, baina badakizue Gipuzkoako kosta zati honetan, Donostian bereziki, ez dakit Euskal Herriko goi maila horretan gaudela, prekarizazio, etxe arazo, ez dakite, girotu dezagun, hau gaiztakeriatxoa izan da, ez dakit ezagutzen duzuen, baina Donostialdeko doinu nahiko ezaguna da eta fusionatu egin dugu. Donostia saltzeko sortutako bideo promozional honekin batera. Oraingo gazteria triste baldin bada, oraingo gazteria triste baldin bada, el remedio seguro da argolitroka, ai, oi, ai, argolitroka, oraingo gazteria triste baldin bada. Oi, ai, ai! Konturatu nintzen, gizarte hipokrita baten bizi garela, taberna, ibiliko naiz, basamortuan egarri den baten antzera, itxu, nola esan didate, bide hortatik ez doala inora, itxu, nola esan didate, tiko naiz bezala, kalimotxakin, txispoin, tekilaki. Ikusten duzuen, azenolako doinu datiarrak, Maialen, nola ikusten duzuzuk kontua zen? Egia da, badirudiela momentu batzutan dauzkagun soldata puska hauekin bidaiatzeko aukerarik ez dugu abuztuan, nork bidaiatu dezake, horrekin ere zerrenda bat egiten hasi gaitezke, prezioak ikusita, eta bidaiatzearena akaso ere pijoena izan daiteke, bizi osasuntsu bat ez da derrigorrez urrunera bidaiatzen, tira, gertuan bada ere ze egia da, Gipuzkoako hiriburuan bizigarren biztanleok kasik, akaso, ingurura ihes egin da, hobe eraman genezakegu da, ze Donostian bertan udaran geratzea ere garesti ateratzen zaie bertako biztanleei.
Bueno, uste dugu, Euskal Herrian turistifikazioa ez dela heldu, baina ate joka daukagu, eta egia da, behar bada, hemen ez gaudela, mediterranean edo irletan moduan, baina egunero ikusten izan digutugu, tur hoiek hirian zehar, bai Bilbon, baita Donosti bat gehien bat, eta egia da, horrek kalte izugarri egiten duela hiri ereduari alde batetik eta bizikidetzari, azkenean ez dakigu ze motatako alokairuak ditugun, etxebizitza bat erostea gero eta zailagoa da, eta egia da herriko edo komertzio txikiak desagertzen ari direla, eta horren ordez, turisten dako hiriak eta herriak sortzen ari gara, eta hor, arazo larria ikusten dut. Bai, eta irudiotan gainera ikus genezake, gainera ondartzara joateko ere, neurri konkretu batzuk ere eduki behar direla, ze badirudi Donostia Rock ere, ez dakit, 60-70ko neurriak dauzkagola tira. Ene bada, zenbat kontu batera ginditzaken hemendik, Maialen, udari begira, esperantzarik badugu gerra termonuklearra lertu aurretik, ez dakit beste hauteskunde batzuk, ez dakit estatu kolpe bat Urkulluk, ez dakit izango dugu atxeden hartzeko tarterik osasun. Saiatuko gare, nik ondikon ez ditut oporrik hartuko, baina behintzate kasetaritza era lasaitxoa egiten edo egin badugu, hobe ez. Azkenean gauza asko pasatu dira, baina holan jarraituko dugu tranquil eta eroso. Ederki, Maialen, plazer bat, beste behin ere, eta segiko dugu. Oraindik ere lan pixka bat egitea tokatuko zegulako, baina mila esker, beste behin ere, mila esker, Maialen Ferreira. Txistoi, tekilaki, mazilon, tabernari, hartatxu pitorron, munduari ez bonbon. Ezin ezagun Miguel Anestesia, Miguel Kazali zenbaitu. Hemen gaudeno, epaitu dugulako, segin ezara libre izaten! Amoia zaborrozoa, azozoetan, tatuatore, baina karika, ibiltzeko, bazakantzi, behar detozu, eta batzutan, amoiarekin, bezetan aldiz, gorrotarekin, eta batzutan, amoiarekin, bezetan aldiz, gorrotarekin, horrelako bata, bezetan! Horrelako bata, bezetan! 30 urte 3 hamarkada igaro dira honezkero, ziur, hor bestalen zaudeten zenbaitzuk aukera izan zenutela Entxumisio garaiko kontzertu hain ezaguna, oihartzuna ere alakoa izan zuen, sare sozialak ez zeuden garai hartan, baina orduko argazki eta bideoak ere ikusi berri dituzuenak, tira, 3 hamarkada igaro direla, hau ez da zaharrak zaretela deitzeko, baizik eta efemeride honek baduela bere esanahia. Are gehiago, Fermin Muguruza egunotan hain albiste dugulako, ez dugu ahaztuko mundu mailako bira martxan duela, eta horretan gainera, argi eta garbi esan du, garaipen handiena, ikusita zenolako oztopoak izan dituen orain arte eta izan ditzakeen, Madrilgo kontzertua jomugan izango duelako bat baina gehiagok, zeinen garrantzitsua izango den, kontzertu hauek goiti bera bete, eta hortik heltzea garaipenari ikusten duzue, batean eta bestean medio guztietan ari gara ikusten, eta aizue, aitortuko diogu. Irungo musikariak Muguruza jaunak fundamentuzko gauzak esaten badaki, eta komunikazioan maisu dela ez digu ukatuko. Estamos escuchando High Soul de Macklemore, una canción dirigida a parar esa guerra que se está viviendo ahora mismo en Gaza. Pues con mucho dolor, lo estoy viendo con mucho dolor, contactando siempre con todos los amigos, además palestinos que tengo teniendo allá. De hecho, para el Festival Berroy Minutu Rock a favor de los presos en País Vasco conseguimos traer también a los de AM, los DAM.
Musika kontuekin segituko dugu noski baietz gaur musika zuzenean saioan Lisabo taldeari elkarrezketa egingo diolako Kojo Otamendik eta esango dizugu gainera aitzakia disko berria dela eta irakurri ere egingo dizuet izan ere lorategi izoztuan ezur huts bilakatu arte. Badakizue konplexuak direla, bai harmonian eta baita literatura kontuetan ere ez galdu gaur gauean eta nahi eran noski baietz musika zuzenanen Lisabo. Ibilbide luzeko taldea da honakoa. 1988 urtean abiatu zuen musika bidea, eta geroztik diskoak eta zuzenekoak tartekatu ditu bere erara. Joan etorriak izan dituzte, baita lozorroak ere, baina taldeak tinko iraun dio denborari. Musika bidean estudioko 7 disko argitaratu dituzte, ia guztiak bide huts zigiluaren babesean, eta egun agertokietan aurkezten ari dira lorategi izoztuan ez urruts bilakatu arte lana. Hirukote moduan abiatu zuen bere bidea Lisabo taldeak. Gerora 6kote bilakatu ziren, musika tresnak bikoiztuz agertoki gainean. Horrela bada, 2 bateria, 2 gitarra eta 2 basuk osatzen dute taldea gaur egun. Musikalki jarkoretik haratago doinuetan kokatu daiteke Lisabo taldea, post-jarkore ditzen zaion eremu horretan. Distortzioa, emozioak, intensitateak edo ezinegonak Lisaboren kantuetan agertzen dira, eta horiek dira beste batzuen artean taldearen identitatea. Finean, kantu oldarkorrak eta sutsua jorratzen ditu Lisabo taldeak. 2023ko neguan argitaratu zen taldearen estudioko azken diskoa, lorategi izoztuan ez urruts bilakatu arte lana, eta geroztik agertokietan da banda. Euskal Herriko areto nagusietan aritu dira disko berria aurkezten, eta gure mugetatik kanpo Bartzelona, Madrid edo Porto bisitatu dituzte kontzertu biran. 6kote moduan tauraratzen dira agertoki gainean, eta aipatu bezala musika tresnak bikoizten dituzte. Gitarretan Javi eta Carlos, baterietan Sergio eta Eneko, eta baxu jotzaile bezala Borja eta Xabi. Era berean, Carlosek eta Javik ahotsa jartzen dituzte taldean. Hori da zuzeneko banda. Diskoan aldiz, beste hainbat kide hartzen dute parte, konposaketan eta grabazioetan. Hala nola, Martxel Mariskal diskoaren letrak idazten eta ahotsak sartzen, Maite Arroita Jauregi txeloarekin, Aida Torres agotxetan edo diskonetan txaranga Urrete Bizkaiaren parte hartzea izan dute ere. Gaur ikusiko duzuen erreportajea Arrasateko Gaztetxean grabatu izan da, taldeak bertan eskaini zuen kontzertu bat probestuz. Soinu probetan izan ginen eta Carlos, Javi eta Enekorekin solasteko aukera izan genuen luze eta zabal. Esan bezala, gaur, musika zuzenean telebista saioan, Lisabo taldearen erreportaje ikusteko aukera izango duzuen. Hemen, 11 telebistako pantailetan gabeko 10 aurrera, eta nahi eran sarean, 11.eus atari digitalean. Zuzeneko musikaz hizketan segiko dugu ikusi duzue, Zetakeko Peio Reparaz Hernanin Udal plazan San Juan jaietan zaletu ezinguratuta, bestelako estilo batean handik neko gertu. Añorgan izan baitira, Txiltxoko eta La Txama. Hain zuzen ere, estreinua, mundiala, izango dena. La Txama badakizue, korrido tumbado hauek, Euskal Herritik, Donostiatik mundura, eta estreinua, lehen kontzertua egiteko hautatutako tokia ere ez da ez edonolakoa izango. Igeldon izango baitira asteburu honetan, eta tira, honekin pixkanaka ere agurtzen hasiko gatzaizkizue, badakizue, egunotan musikari ere tarte eskaini diogula, aktualitatearen parte ere badirelako, eta besteak beste gai sozialei tarte eskaini ditelako, eta ezagunak egin dira oso baita ere, besteak beste euskal presoen auziari ere eskaini diotelako, euren 3 abestietako bat, eta sare sozialetan ere bolo-bolo dabilelako. Besterik ez,
Ostoguna, maite zaituztegu, gu astelehenean bueltan izango baituzue, zintzo, eta zuek ere bai hor bestaldean. Mila esker beste behin ere hor izateagatik. Eskerrik asko, Gabon. Tienes cara de buena, pero yo sé que eres, ay, vaya chama, al ángel de Ararar. Le echa una plegaria para que no vuelvas más. Y me da igual, chiqui, me da igual. Mientras tenga a mis primos un poquito de fumar. Yepa. No sé dónde se esconde mi musa que abusa y me usa y no sabe dónde está, no sabe dónde va. Santurtzitik iritsira, loitzurera itxasontziz, berauniko jarri ondoren, agirre lehendakari, ardo errekak polvorina, dera lertzeko aski, ez deitu kontrabandista, muga puta honengatik, Guadalupe. No está todo perdido, todo lasco eman debuta, la Virgen denos un sitio, Guadalupe. Guazen etxeko guztio, lezorreiz dietarrekalde, pirata udari marino. Zabaiako kartzelatik eskutitz bat jaso dut nik, malkotan blai geratu naiz, ezin zaitut ikusi. Itzulera zitarik ez, noiz etorriko zaren, txoiten abil berrizen. Kartzelan denbora gehiagin, zuk euskera hitz egiteko, ez dakit merezi dugunik, utzi behar izan dugu azteko. Puro gudari naiz eta itxuraz igual harritu batzuei